Kaixo ikusentzun leok, hemen gaude Jasi Kastolak antolatzen duen munduko xake txapelketako finalean. Itxaso Iriozola zuzendari Andrearekin gaude eta galdera pare bat egingo dizkiogu. Egun hon Itxaso, dena ondo dago final handi honetarako? Bai, naia, urte askotako eskarmentua dugu, eta nola ez lan handiagen ondoren dena prest daukagu. Zer esan dezakezu bi finalistei buruz? Ibaiov oso jokalari handia da, munduko 5 txapelketa ditu irabazita, eta segurenik gaur ere irabaziko du. Genio biziko pertsona da ezta? Bai, naia, oso izaera zaileko gizena da. Bigarren finalistari buruz zer esan dezakezu? Egia esateko oso gutxi. 10 urteko neska bat da, eta inork ez du lortzen nola ilegatu den finalera. Mila esker zure denboragatik, badakigu une hauetan oso lanpetuta zaudela. Bai, hala da, naia. Azken prestakuntzak egitera, mila esker. Hemen ikusten duzuten bezala giro handia dago, publikoa, teknikoak, epailea, fitxak ongi jartzen, giro handia dago. Orain esaten didate, Ibaiov handia badatorrela. Non da finala? Mesedez, utziko aldina zure pasatzen? Ez du ezer, garbi dago. Eta Ibaiov? Xake mate. Hau ez da posible, zu ez ara planeta untakoan. Bueno, planeta untakoa ez naiz.